Noiz eta zergatik sortu zen San Jorgeko Rotondaren soluzio integralaren aldeko herritarren plataforma? Bueno, gure auzoan bazegoen ja zurrunbiloa aspaldi, biribilgune honi irtenbide bat bilatu behar zitzaiola horren inguruan, ez? Ze, hemen arazo handiak ematen dizkigu biribilgune honek, eta hasi zen talde auzokide talde txiki batek horretan lan egiten. Orduan, 2016an izan zen, nik esango nuke, lehenengo pausua edo izan zena plataformarena, ze arkitekto batekin kontaktatu zen eta eskatu zitzaion nolabait egitea aurre proiektu txiki bat, imaginatzeko pixka bat guk eskatzen nahi genuena nolabait paper baten gainean ipintzeko eta irudi bat egiteko. Eta hori izan zen ikustu lehenengo aurrera pausu hori. Zein gertakizun edo inguruabarrek eragin zuten plataforma herritarren sorreran? Bueno, hortik, infografia horrek edo argazki horrek eragin handia izan zuen auzoan, ze nik uste dut ilusioa atera zuela, batzuk hor bazegoen auzokide talde batek oso argi ikusten zuela biribilgune hori lurperatu altzitekela oso erraz, eta goiko parte hori guretza plaza bat bihurtu altzezakela, baina bazegoen beste parte bat oso handia zela, oso konplikatua ikusten zuela, uste zutela hori ezinezkoa zela, inoiz ez zigutela kasurik egingo, eta nola sartuko alginateken horrelako fregau batean, igual irtenbiderik ez zuena izango, baina infografia hori ikusi genuenean, eta hori argitaratu zenean, nik uste jendeari ilusioa sartu zitzaiola, eta orduan hasi zen pixkanaka, zurrunbilo hori, zurrumurrua zena ja zurrunbiloa bilutu zen, eta orduan nik uste dut horrek lagundu zigula pilo bat. Nor izan ziren plataformaren sortzaileak eta zein zen haien hasierako ikuspegia? Begira, plataforma honen bultzatzaile sutsua lehenengoa, Antonio Salinas izeneko gizon bat izan zen, tamalez 2020an COVID-aren lehenengo olatu horretan utzi egin ziguna, eta berarekin beste 2 edo 3 pertsona aritu zirenak, Alberto Aristi adibidez jarraitzen duela gurekin lan egiten, eta beste batzuk ere bai. Nik uste beraiek izan zirela plataforma guzti honen hasia jarri zutenak, ez? Segurazki Antonio biziri jarraitu zen balitz, hau izango litzateke, berantzat izango litzateke Laletxe, ze denbora urte asko eman zituen hau bultzatu nahian, eta hasieran bena bakarrik nolabait aurkitzen zen, eta nik uste dut hau guztia ikusiko balitz, postuko zitzaiola pilo bat baina. Nola evoluzionatu du plataformak sorreratik gaur egunera arte? Lortu duguna da auzo guztia nolabait plataformarekin bat egitea. Eta zer lortu dugu? Lortu dugu auzo txiki batean, jende pilo bat, idei honen aurrean jartzea eta kriston bultzapena lortzea sozial mailan. Zer izan da plataformaren lorpen handiena sorreratik? Orain gauden puntuan, dudari gabe nik uste dut ezinezkoa izango litzateke, bakizue orain gaudela lehiaketa badagoela hor pilpilean, idei lehiaketa bat, zenbait enpresa, espero dugu enpresa asko aurkeztea idei lehiaketa honetan, eta hau seguro ezin izango genuen lortu, egin dugun lan egin izan ez bagenu, hori seguro. Zenbat kide aktibo ditu gaur egun San Jorgeko Rotondaren soluzio integralen aldeko herritarren plataforma? Begira, guk lan egiten dugu 3
esango genuke 3 maila desberdinetan. Alde batetik badaukagu plataformaren dinamizazioa eramaten dugun talde txikia, talde txiki horretan 30 pertsona gaude, gutxi gora bera, guztiak ez gaude leku guztietan eta denbora osoan, baina gure artean erlazionatuta gaude, talde batean. Gero, hor normalean, gero hitz egingo dugu igual nola lan egiten dugun plataforma honetan ez, baina talde txiki hori da dinamizatu egiten duena plataforma guztia. Gero badago beste bat, 50 pertsona ingurukoa gutxi gora bera, hor erabiltzen dugula nolabait gure ekintzak eta guk egiten ditugun aurrera pausu guztiak informatzeko eta beraiek gero euren sareetan ere informatzeko erabiltzen duguna, eta gero badaukagu, edo zer gauza egiten dugunean, auzo guztia etortzen dena eta parte hartzen duena, auzokide guztiak, ez? Orduan 3 maila horretan lan egiten dugu. Nola antolatzen da, barne mailan plataforma lidergoari eta rolari dagokionez? Guk lidergoari dagokionez, pentsatu ez garela gure elkartea ez dago erregistratuta hor inun. Orduan ez daukagu horren beharrik, behar ofizialik, esan nahi dut, guk ez ditugu egiten, ez daukagu juntarik, ez daukagu lehendakariarik, ez daukagu sekretariorik, horrelakorik ez daukagu. Rol batzuk betetzen dira, baina ez da ofiziala, hori alde batetik. Baina bai egia dela, norbait izan behar dela, bozeramaile edo segun ora joan behar garen, igual batzuk joan daitezke, beste batzuk ez, daude pertsona batzuk igual denbora luzean dauzela hor lan egiten eta igual ezagutzen dituztela, pausu guztiak ezagutzen dituztela beste batzuk baino hobe, edo moldatzen diren hobe pertsona batzuekin hitz egitea, edo komunikabideekin hitz egiteko, eta igual moldatzen dira hobeto. Orduan rol horiek bai banatuta daudela, baina banatzen ditugu modu naturaltasun batean, esan nahi dut. Hor joan daiteke elkarrizketa bat egitera, nik aldut, denbora aldetik, edo nik aldut dakidalako zer esan behar dudan, edo adibidez, kasu honetan, hau euskeraz egin behar zen, zeintzu dire euskaldunak, baditugu euskaldun batzuk, baina, zein aldu eta zein daki igual kameretan ondo hitz egiten duen, edo, lasai egoten dena, hori joaten da, adibidez, udalara joan behar baldin bagara, nor sentitzen da nor erosoago, horrela gabiltza pixka bat, ez? Zein da plataformako kideen profila? Adina, ogibidea eta... Gu denetari daukagu. Gure ardatza da beti aniztasuna lotu behar dugula, ez? Orduan, gure plataforma da auzokide plataforma, orduan guk daukagun aniztasuna da, auzoan daukagun aniztasuna. Bai adinaren aldetik, bai jende gaztea dago, helduagoa, badaukagu denetarik, emakumezkoak, gizonezkoak, edozein baldintzakoak ditugu, eta, ateak ditugu irekita guztiontzat. Ze irizpide erabiltzen dira plataformaren kide edo lider berriak aukeratzeko? Ez dago irizpiderik, ze irizpidea berez da, bakoitzak ahal duen tokian edo ahal duen esparruan eroso sentitzen baldin bada, hortxe daukazu lekua. Inork ez dizu leku hori eskaintzen, inork ez dizu behartzen ezer egitera. Nola hartzen dira erabaki garrantzitsuak plataformaren barruan? Asanbladan egiten dugu, asanbladan. Zein dira plataformaren helburu nagusiak San Jorgeko rotundari dagokionez? Guk beti hasieratik defendatu ditugu 3 helburu, eta horiek eramango ditugu azken puntutaraino. Alde batetik da, guk nahi duguna mugikortasuna arindu, hau da, guk daukagun, hemen biribilgune honek auzoa 4 zatitzen du, eta orduan 4 esparru horiek bildu behar ditugu berriro, eta egin behar dugu modu duin batean, ez da nahi dut, erosoen, eta, orduan mugikortasun hori arindu behar da, bai edo bai, hori hasteko. Bigarren izan behar da, mugikortasun hori izan behar da segurua, hau da, hemen badaukagu, auzoan, badaukagu kondizio desberdineko auzokideak ez, baino badaukagu baita ere mugikortasun murriztuta duten auzokide asko. Orduan, orain arte, jaitsi behar zituzten aldapan gora, eskaileran bera, eskaileran gora, eta hori saiestu behar da bai edo bai, porque ja
bizigaren garai honetan hori ja ez da posible, eta bueno, jasan ezina izan beharko litzateke politikoki, bale? Orduan, hori da bigarren helburua. Horretarako, zer behar da? Trafikoa kendu. Trafikoa kendu behar dugu hortik. Orduan, hori izango litzateke bi helburu horiek elkarbanatuta daude, bale? Trafikoa kendu behar dugu, mugikortasun hori arindu ahal izateko. Eta hirugarrena da, nahi dugula, espazio hori nolabait auzokidentzarako berriro berreskuratzea. Zein moduan? Guri gustatuko litzaiguke Kriston plaza bat egitea Orgoian. Hori horrela posibles baldin bada, dena delako arazoengatik posibles baldin bada, gutxienez alik eta espazio gehien lortu ahal izatea berreskuratzea auzokidentzako. Horiek izango lirateke 3 helburuak. Zer beste helburu sekundario ditu plataformak mugikortasunaren eta auzo bizi kalitatearekin lotuta? Bai, adibidez, kutsadura. Kutsadura, kotxeak kenduko bagenitu hemendik, edo ahalik eta gehien kenduko balira, kutsadura ere murriztuko litzateke pilo bat, eta baita ere zarata. Hemen kriston zarata dago, porque, claro, zuek pentsatu, naiz eta trafikoa goitik pasatzen da etxe tartean, eta hor sartzen den plaza oso itxia geratzen da, etxeak oso altuak direlako. Orduan hor kriston zarata egiten da, bai gauez eta bai egunez, 24 orduz dira egiten den zarata oso handia da. Nola neurtzen da plataformaren arrakasta bere helburuei dagokionez? Hombre, nik uste dut hori benetan neurtuko da bukatzen dugunean, proiektua bukatzen denean. Eta segun eta zein den azkenengo proiektua eta ja obrak eta guztia bukatzen direnean, orduan nik uste dut neurtu ahal izango dugula gure lana nolabait, guztien gustokoa izan den ala ez hori inoiz ez da gertatuko, baina ikusiko dugu gure arrakasta hor dena den momentuz nik esan aldut lehen komentatu dudana, orain arte egin dugun lan guzti hau egin izan espalu, segurazki orain ez geundeke gauden momentuan. Espero dute Iruñeko udalaren erantzunari buruz haien eskaerei dagokionez? Bueno, espero duguna da guk egiten ari dizkiogun eskaerak guztiz betetzea. Hau da, zuk askotan eskatzen duzu gauza bat, eta gero beraiek ematen dutena ez da zehatzmea zuk bilatzen duzun erantzuna, edo ez ditu betetzen zuk behar dituzun helburu guztiak. Eta guk espero duguna da, ahalik eta gehien hurbiltzea 3 helburu hoien azken punturaino, ez dakigu ber. Nola finantzatzen da plataforma bere jarduerak eta ekitaldiak burutzeko? Autofinantziazioa daukagu, hau da, ez daukagu inolako laguntzarik, inolako laguntza ofizialik ez daukagu, subentziorik eta horrelakorik ez. Orduan, zer egiten ditugu, zenbait ekintza. Egia esan, berez, diru ateratzeko adibidez egin ditugun ekintza, kamiseta batzuk atera genituen, ekintza hauen helburuak bikoitzak dira, alde batetik nolabait dirua lortu behar dugu beste ekintza batzuk egiteko, eta beste aldetik ere nahi dugu kaleratu guk daukagun errebindikazio hau, eta nola egiten da, hau egiten da, errebindikazio pasiboa ditzen zaiona, ez? Adibidez, ikusten baldin badituzue balkoietan bandera txikiak daude, gure puzzle honekin, eta horiek ere atera genituen, aurreratu genuen dirua, eta gero saldu genuen dirua, eta horrekin gutxi gora bera kontuak aldendu genituen, ez? Eta gero, normalean gu jartzen dugu dirua, eta horrekin, pankarta bat egin behar dela manifestazio baterako, egiten dugu. Puxikak erosi behar direla manifestazio bat egiterako, erosten ditugu horrela gutxi gora bera. Ez daukagu gasto handirik, hori egia da, ez ditugu behar. Eta ditugunak izaten dira horrelako merchandising eta horrelako zeak egiteko, eta gero hori erostearekin berreskuratzen dugu, eta listo. Ze motatako bilerak edo topaketak egiten dituzten aldian haien aleginak koordinatzeko? Depende, segun.
Guk dinamizazio talde horretan bai egiten ditugula, aldiro egiten ditugu bilerak, adibidez kurtsoan zean, eta gero baita ere, segun nola dijoaz udalak emandako pausuak eta nola dijoan gure lana ere, igual egiten ditugu gehiago edo gutxigo. Normalean, hilabetean, behin edo bitan elkartzen gara. Gero, beharrak baldin baditugu, igual elkartzen gara pixka gehiago, eta igual denboraldi batean, hilabetean edo bian, igual pausorik ez baldin badago edo ez baldin badaukagu errezatekorik eto, igual luzatzen dugu pixka bat, orain udan adibidez, gaude stand-byan, gaudelako itxoiten baita ere udalak atera behar duela, proiektuak ikusi behar dituela eta aukeratu behar ditu aurkeztuen arteko bi edo hiru propuesta aterako ditu, eta hori gertatzen den bitartean, gu gaude hor pixkat itxoiten, ez? Eta gero egiten ditugu asanbladak, zerbait baldin badaukagu igual urtean bitan edo, egiten dugu asanblada auzo guztiarekin, eta hor aurrera pauso guztiak plazaratzen ditugu. Nola komunikatzen dira plataformako kideak elkarrekin eta komunitatearekin oro har? Erabiltzen ditugu sare sozialak, gehien WhatsAppa, eta baita ere, kartelak ere jartzen ditugu auzo kideei adibidez manifestaldiak eta horrelakoak abisatzeko eta hori, kartela jartzen ditugu, baina gehien bat erabiltzen ditugu gure artean WhatsApparen bidez egiten dugu guztia, emailez edo telefonoz eta kalean, ze auzo hau oso txikia da, eta gero, informazioa eta isladatzeko, sare sozialak eta horrela. Zer estrategiak erabiltzen ditu plataformak auzoko gehiago ekimenetan implikatzeko? Egiten ditugun ekintza guztietan ahalik eta jende gehiago lortzen, elkartzen, saiatzen ari gara. Orduan hori nahiko saia da. Orduan zer egiten dugu, goen artean ere, hitz egin jendearekin ahoz-aho, hori da gehien funtzionatzen duena gure auzoan. Eta gero baita ere, lehenengo ekintzan, igual, jende gutxi hurbiltzen baldin bada, baina bigarrenean jende gehiago animatzen baldin bada, eta hirugarrenean, eta zuk ikusten baldin baduzu zure albokoa joaten dela, zu ere joaten zara, eta horrela funtzionatzen dugu. Zein dira plataformaren eguneroko erronka operatibo nagusiak? Gure erronka operatibo nagusia da jendea ez ateratzea, hemendik, esan nahi dut ez deskolgatzea, zintzilikatuta jarraitzea eta danak bateratua jarraitzea, hori da gure erronkarik handiena. Zein arlo espezifikoetan zentratzen ditu plataformak bere ahaleginak San Jorge auzoan? Arloan, biribilgunean, soilik. Guretzat, biribilgunea da gure erronka nagusia eta gure arazo nagusia. Nahiz eta gero udalak zabaldu izan duen, ez bakarri biribilgunera, baizik eta proiektua zabaldu du auzo guztira. Oso ongi iruditzen zaigu, baina gure erronka da biribilgunea. Nola eragiten du San Jorgeko rotondak auzoko hainbat zonaldetan? Lehen komentatu dut, lautan zatitzen gaitu, eta gainera, nik askotan kontatzen dut, baina oso garrantzitsua da. Badaude zerbitzu batzuk, kuadrante batean edo alde batean daudenak eta ez daudenak bestetan. Orduan, behartzen gaitu alde batetik bestera pasatzera egunero. Eskolak alde batean daude eta bestean ez daude eskolarik. Eta ez dakit, zibiboxa edo osasun etxea edo dendak, supermerkatuak alde batean daude eta ez daude bestean, daude alde batean. Orduan, egunero behartzen gaitu alde batetik bestera pasatzera. Zein da plataformaren harremana Iruñeko beste auzoekin edo eremuarekin? Auzoekin oso ona da, nik uste dut bat egiten dutela gurekin, are gehiago kontutan izaten baldin badugu Iruñako biztanleak oro har pasatzen direla hemendik egunero edo ara edo bestera joateko, ez? Orduan nik uste dut nahiko jendeak ere ezagutzen duela arazoa eta bizi egiten duela arazoa eta, nik uste dut, harremana ona da, Zein garrantzi du San Jorge kokapen geografikoak plataformaren planetan? Orain komentatu dudana, Iruñeko atea da. Eta hemendik pasatzen da, 40.000 ibilgailu pasatzen dira egunero hemendik. Eta hemen ez gara 40.000 biztanle, ez da nahi dut, beste guztiak kanpokoak dira, ez? Eta hemendik pasatu behar dira.
Zer bereizten du San Jorgeko Rotonaren soluzio integralen aldeko herritarren plataforma Iruñeko beste herritar elkarteetatik? Nik uste dut oso zehatza dela bere lana, oso zehatza dela leku konkretu bat da, eta espazio konkretu bat, eta bueno, momentu konkretu bat dela. Nola eragin du auzotarren parte hartzeak plataformaren identitatean eta dinamikan? Dana, osoa, osea, parte hartzerik ez baldin badago, guk ez daukagu gauza handirik egin, osea, ezin izango genuke gauza handirik egin. Beraien parte hartzea behar dugu, guztion parte hartzea behar dugu, hau aurrera eraman nahi baldin badugu. Zer balio eta printzipio giratzen dituzte plataformaren ekintzak? Bueno, gure printzipioa da interesatzen zaigun puntu bakarra dela mugikortasunarena eta bueno, biribilgunearen arazo hau nolabait arazo honi irtenbidea bilatu behar zaiola. Hau da, kanpoan uzten ditugu bestelako, adibidez, politiko ideiak, adibidez hemen politika desberdineko auzokideak daudela sartuta, politikari buruz ez dugu bat ere hitz egiten, edo ez dugu hitz egiten beste inolako gairik buruz, esan nahi dut, baizik eta bakar-bakarrik, gure lana da bakar-bakarrik biribilgunea. Zein dira plataformak epe motzean dituen erronka nagusiak? Lehenengo erronka da jendea ez deskolgatzea, lehen esan dudana, gure, osea, plataforma bezala, esan nahi dut, gure ikuspuntu horretatik begiratuta, eta bigarrena da, proiektua aurrera dijoan bitartean, gu horratzean egotea, eta gauzak nolabait eskatzen ari diogun, udalari eskatzen ari diogun moduan gutxi gora bera lortzen joatea. Zer estrategiak ditu plataformak auzotarren parte hartze aktiboa mantentzeko denbora zehar? Ekintzak egitea. Ekintzak egitea eta komunikabideetan agertzea behin eta berriro. Zein dira plataformaren epe luzerako helburuak eta nola lortu nahi dituzte? Epe luzerako helburua da, guk daukagun hasieratik daukagun helburua. Ja, biribilgune hori behingoz aldatzea eta auzoan irtenbidea bilatzea ja behingoz. Zer rol dute emakumeek plataforman eta nola sustatzen da haien parte hartzea? Errola da gizonezkoek duten berdin-berdina. Ez daukagu inolako diferentziarik, berdin dio emakumezkoa izan edo gizonezkoa izan. Ez dugu egin behar izan ezer emakumeak nolabait barneratzeko, baizik etorri dira, etorri gara, ez da nahi dut hemen auzokidea gara, eta gizonezkoak eta emakumezkoa gaude berdin-berdin. Badira emakumei zuzenduriko programak edo ekimen espezifikoak plataformen barruan? Ez ditugu behar. Zer motatako jarduerak antolatu ditu plataformak bere helburuak sustatzeko? Gehienak egin dituguna dira manifestaldiak. Manifestaldiak egon gara aurreko urtean, hilabetean behin egiten genuen manifestaldi bat. Hori nik uste dut auzokideen parte hartze masiboa lortu izan zutenak, jarraituko, gauzak behar diren moduan jarraitzen ez badute, jarraituko ditugu horrelakoak egiten. Eta, gero baita ere egin ditugu, hori merchandising-a erostearena, adibidez, balkoietan banderak eta hori jartzea, jende nahikotxo animatu da banderak ipintzera eta hori, horrelakoak egin ditugu. Nolakoa izan da komunitatearen erantzuna jarduera hauei dagokionez? Oso ona. Zer jarduera etorkizuneko planean dituzte haien helburuak sustatzen jarraitzeko? Orain komentatu ditudanak, segun eta nola dijoan prozesu hau, orduan ikusiko dugu ea berriro atera bargaret kalera edo jarraitu aldugun gauden bezala. Nola elkarlanean aritzen da plataforma Iruñeko beste herritan elkarteekin? Berez ez dugu lan egiten inolako beste elkarteekin. Kontaktuak izan ditugu batzuekin, baina berez ez dugu lan egiten beste elkarteekin. Zer motatako laguntza jaso du plataformak erakunde ofizial eta administratiboekin? Laguntza zero izan da, bakarrik lortu izan duguna, baina nik uste dut izan dela oso astunak izan garelako,
azkenean kasu egin digutela, eta egia da aurreko legealdian oposizioan zeuden partiduek hartu zutela hau erronka bezala, eta bueno, aprobetxatu izan dugu egoera hori, eta orain gobernuan daudela, tira, aurrera bota behar dutela. Hori da izan dugun laguntzarik oso garrantzitsua da, egia da, baina ez da laguntzari bakarra. Nola baloratzen dute agintarien erantzuna haien eskaera eta proposamenekin? Hori, ikusi beharko dugu noraino heltzen diren, eta egia den esan diguten guztia bete behar duten ala ez. Zein izan da plataformaren eragina San Jorgeko komunitatearen orain arte? Hombre, nik uste dut izan dela nahiko garrantzitsua. Pasatu gara, 4 edo 5 auzokide pixkat horrela ez, izatetik, lortu dugun mugimendura, eta ezagutzen gaitu auzo guztiak ezagutzen gaitu, gurekin normalean bat badaude batzuk igual oraindik ez dutela ikusten, baina guk egiten ari gara lana hori lortzeko, eta nik uste dut helburu horrekin auzo guztia nik uste dut ados dagoela, orduan, Nola ikusten dute auzotarrek plataformaren ekarpena auzoko bizi kalitatea hobetzeko? Horregatik esaten dut, lehen esan dudan bezala, beraiek ere, nik uste dut auzo guztiak ikusten duela bilatzen dugun helburu hori guztion onurako dela. Orduan, oso ongi jasotzen dute. Zer planak ditu plataformak bere presentzia eta garrantzia komunitatean indartzen jarraitzeko etorkizunean? Segun eta nola dijoaz pausuak, orduan adostuko dugu berriro ateratzea eta gerra pixka bat zartzea, edo gauzak ondo baldin badoaz, igual lasaituko gara gehiago, baina dena den hor gaudela jakin behar dute, bai auzoan eta bai udalan. Zer neurriak hartu ditu plataformak gazten parte hartze sustatzeko? Neurriak berez ez ditugu hartu, ez ditugulako behar. Lehen esan dudan bezala, gure plataforman era guztietako auzokideak daude, eta gazteak ere badaude, batzutan igual bileretara eta igual ez dira etortzen, baina gero edozein ekintza montatu behar dugunean, hortxe daude, eta hor aritzen dira, orduan, horretan ere ez daukagu problemarik. Nola erakartzen ditu plataformak gazteak bere jarduetara eta ekimenetara? Ekimen bat prestatzen duzunean hortxe daude gazteak, oso presto laguntzeko. Zein gazteek izan dute lidergo rola plataformen barruan azken urteetan? Berez, egia da, adibidez, hemen auzoan, bai umetxean, edo bai koordinadora kulturalean lan egiten ari diren gazte horiek, igual, mugitzen direla gehiago, zerbait eskatzen baldin badiezu, ideiaren bat edo, tita batean ematen dizute, eta horiek igual implikazio horretan adibidez bai sartu direla gehiago, baina berez, besteok bezala esan nahi dut. Zein motibazio dituzte gazteek plataforman parte hartzeko eta komunitatean laguntzeko? Besteok daukagun berdina, azken finean, beraiek ere bizi izan dituzte, bizitzen ditugu guztiok, biribilguneak ekartzen dizkigun eragozpen guztiak, eta gainera beraiek nik uste dut gehienak nahiko luketela hemen bizitzen jarraitzen, naiz eta igual batzuk gero joango diren, baina bere gurasoak ere hemen bizi dira, eta orduan guztion onurako denez, nik uste dut motivazioa gurea dugun berdina dela. Nola eragiten du gazten parte hartzeak plataformaren dinamikan eta erabakietan? Erabakietan, etortzen direna, biletara eta etortzen direna, besteok bezala parte hartzen dute, eta ekintzetan, egia da, laguntzen digutela pilo bat, errekurtso asko dituztelako, eta batzutan ere ideiak ere badituztela, eta denbora ere badute. Zein zailtasun aurkitu dituzte gazteek plataforman integratzeko eta aktiboki parte hartzeko? Ez da bat ere. Zer ideiak eta proposamenak ekarri dituzte gazteek plataformara eta nola erabili dira? Adibidez, azken horren bururatzen zaidana,
Zalduzelaiko jaietan, egin genuen igandean, egin genuen, nolabait, sekuestratu egin genuen biribilgunea, ez? Eskatu genuen baimena eta hori guztia, baina hartu genuen biribilgunea, eta hor, erraldoiak egon ziren dantzan, tabernakoak atera zituzten mahaiak eta aulkiak eta bermuta hor biribilgunearen erdian hartu zuten, egin ziren aurrentzako jolasak prestatu ziren, eta biribilgune hori erabili genuen, hori izan zen gazten ideia. Nola planifikatzen du plataformak gazteen etorkizuneko lidergoa sustatzea eta bermatzea? Ez dugu horrelakorik planifikatuta, uste dugulako gure plataforma honek bizitza murriztuta izan beharko lukela. Hau da, hemendik gutxira, biribilgunea konponduta egon beharko litzatekela. Zer feedback jaso du plataformak gaztengandik eta nola erabili dute hori haien parte hartzea hobetzeko? Nik uste beraien animoa eta beraien ilusioa eta gaztetasun hori oso lagungarria izaten zaigu guretzat, ez? Jakita askotan igual esaten duzu, egingo dugu beste manifestaldi bat, eta galdetzen diezu, eta bai, eta gainera egingo dugu ez dakit nola, eta beste modu batez, eta freskotasun hori, bai ematen digutela. 2024ko espero diren metaversoaren plataforma batzuk Decentraland, Roblox, Sandbox, Meta Horizon Worlds eta VRC Chat dira. Decentraland blockchainen oinarritutako mundu virtual deszentralizatutako plataforma bada, non erabiltzaileek lur virtualetan erosi, saldu eta eraiki dezaketen. Joera izango da kriptomonetetan oinarritutako ekonomiagatik eta erabiltzaileei beren espazioak eta esperientziak sortzeko aukera emateagatik. Roblox ingurune virtual bada, non erabiltzaileek komunitateak sortutako jokoak sortu eta jolastu ditzaketen. 2024an joera izango da erabiltzaile oinarri handia duelako eta sormenerako eta esperientzia interaktiboa garatzeko aukerak ematen dituelako. Sandbox blockchainen oinarritutako mundu virtualeko plataforma bada erabiltzaileei esperientzia eta aktibo digitalak sortu eta monetarazteko aukera ematen diena. Erabiltzailearen jabetzan eta sortzaile eta garatzaileentzako ekosistema dardagarrian duen ikuspegiaren araberako joera izango du. Horizon Worlds errealitate virtualeko esperientzietako xede plataforma bada, lehen Facebook. Joera izango da elkar eragin sozialean, murgiltze esperientzietan eta munduko enpresa teknologiko handienetako baten babesean duen ikuspegiagatik. VRChat errealitate virtualeko plataforma bada erabiltzaileei aukera ematen diena gorabehera eta mundu personalizatua sortzeko eta ingurune virtualetan sozializatzeko. Bere komunitate aktiboaren eta erabiltzaileek sortutako eduki kopuru handiaren araberako joera izango du. Kriptomonetek eta token ezun txikorrak aukera ematen diete erabiltzaile aktibo virtualak edukitzeko eta merkaturatzeko, hala nola lurrak, goraberetako arropa eta beste elementu digital batzuk. Horrek ekonomia virtual dinamiko eta sortzaileentzako eta merkatarientzako aukerak sortzen ditu. Plataforma horiek jokoak eta esperientziak sortzeko tresnak eskaintzen dituzte programazioari buruzko ezagutza aurreratuen beharrik gabe. Erabiltzaileek edukia, diseina eta parteka dezakete, sormena eta parte hartze komunitarioa sustatuz. Zer teknologiak eta tresnak erabiltzen ditu plataformak bere komunikazioa eta koordinazioa hobetzeko? Guk erabiltzen duguna dira gehien bat sare sozialak eta telefonaren bitartez, WhatsAppa eta sare sozialetan badukagu Facebookeko profila, baina Facebookeko profila ja da hori da de abuelos, esaten dena, ja gaztentzat hori ez da existitzen, baina blog bat ere badaukagu eta hor sartzen dugu orain arte eman ditugun pausu guztiak hor islatzen dira, eta kontsultatzen baldin baduzu hor dago guztia, eta baita ere, gure, adibidez dokumentoak eta aurkeztu behar baldin baditugu, eskakizunak egin behar baldin baditugu, edo dana delakoa, hori egiten da baita ere dana zertifikado digitalaren bitartez, horiek ere erabiltzen ditugu. Eta badaukagu, plataforman badago auzokide bat, egin zuena, ez dakit ezagutzen duzuten, baina egin zuen
trafikoko hausnarketa bat egin zuen, eta hori egin zuen programa informatiko baten bidez, kamera batzu jarri ziren, eta hor adimen artifiziala ere hor bazegoen programaren ondorioak eta ateratzeko, analisi guzti hori egiteko, software horretan bazegoen hori guztia. Baina ja hortik fuera, besterik ez daukagu. Nola erabili du plataformak digitalizazioa auzoko informazio eta baliabideak eskuragarri egiteko? Pues es que hoy en día sare sozialak ja telefonoan ditugu, orduan heltzeko momentu batean, tita batean jendeari heltzeko behar dituzu, orduan, erabili dugu. Zer aukera ikusten ditu plataformak adimen artifizialaren erabileran auzoko mugikortasun eta trafiko arazoa konpontzeko? Ez dakit guk esparru horretan zerbait esan algenezake horrekin, esan nahi dut. Nola erabili daiteken adimen artifiziala horretarako, egia esan ez dakit, ideiari pez. Esan nahi dut, igual profesionalek erabiliko aldute, kalkuloak egiteko, edo seguraski, gaur egun ja nik uste dutan egiten dela, hor nun baiten edo leku baten edo bestean sartzen dela edo programa askok ere ja badaukate horrelako erramintak, orduan ez dakit gure plataformarako nik uste dut ez dugula behar momentuz. Nola erabiltzen du plataformak sare sozialak eta bestelako digitalizazio tresnak gazten parte hartzea eta konpromisoa sustatzeko? Egiten dugu, helduekin egiten dugun berdina, beraiek ere multzo honetan sartuta daude, orduan beraiei sartzen heltzen zaizkie WhatsAppak eta informazio guztia, eta Facebookean ez dira sartzen, hori egia da, baina badituzte beste adibidez, igual beraiei sartzen zaie WhatsAppan bidez, eta gero beraiek ere isladatzen dituzte beraien erramentan, beraiek erabiltzen dute gehiago Instagram edo TikTok eta horrelakoak, eta igual horretan beraiek enkargatzen dira gero, arduratzen dira horietan sakabanatzea. Zer motatako datu analizi edo inteligentzia artifizial tresnak erabiltzen ditu plataformak auzoko beharrak hobeto ulertzeko eta erabaki hobeak hartzeko? Komentatu ditugunak, ez ditugu asko erabiltzen orduan. Azkena, zer neurriak hartu ditu plataformak auzoko herritarren artean teknologia eta digitalizazioaren erabilia sustatzeko? Sustatzeko berez, ez dugu inolako ekintza berezirik egin, baino bai egia dela zenbait auzokidei lagundu diegula, adibidez, WhatsAppeko kanaletan sartzeko, edo nolabait beraiek ere erabiltzeko informazio hori jasotzeko. Askok esatuetan, hau nola enteratzen naiz, sar zaitez WhatsAppeko taldean, ez geni WhatsAppaz dut erabiltzen, erakutsiko dizut eta horrela informatuta egongo zara, hori bai egin dugula. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.